Gaurko Poliedroan Izaskun del Cerro izango dugu gonbidatu. Bera, ziurrenik askorentzat ezaguna da dantza eta zumbaren inguruan lan egiten duelako, baina bestalde badauka beste aurpegi bat piano jotzaile gisa, eta gaur piano taupadak aurkeztuko ditu Urduñan. 8:00 izango da emanaldia Londegian eta gonbidatuta zaudete, bera ikusteko. Eta zerren esan bezala, gurekin Izaskun del Cerro daukagu. Izaskun agian ezaguna da, edo ezagunagoa da, beste, sorkuntzarekin ere harremana du, baina ez da gauza bera, zumbagatik, baina berez, musikaren esparruan ere egiten dituzu gauza nahikotxo, eta asteburu honetan daukagu horren nolabait, isla bat, ez? Noin eta noiz ikusi ahalko zaitugu. Bihar, ostirala, Orduñan, Aldundian, egongo da kontzertu bat, eta hori nik egongo naizan nire proiektua, piano taupadak aurkezten, eta milisten ditudan beste artistekin egongo naiz, eta hori 8:00 da, eta hori. Eta zein, bide lagun nahikotxo dituzu beti zure proiektuetan, beti gonbidatzen duzu jende pilo. Honetan zeintzuk egongo dira zurekin? Egongo dira, Iskander Bezga, saxoa jotzen duena, eta, bera beti egonda nirekin proiektu honetan, eta, beste proiektuetan orain dela urte batzuk, talde batean ezagutu genuen, eta hori da Iskander, gero dago Ramon Diaz, bera teklatua joko du, eta bera ere beti egonda nirekin, eta bera ere dauka beste talde, eta... Beste proiektu gehiago ditu. Bai. Gero, Aitor da berria, ez da inoiz egon nirekin, eta bera gitarra joko du. Eta, nor gehiago. Jende pilo gonbidatzen duzunez. Bai. Bestela, ez dakit sorpresarako tarte bat ere utziko dugu. Baina, printzipioz, ohikoan, zurekin aritzen direnak, beste fitxaje berriren bat. Nire ama. Zure ama ere? Nire ama. Ez hori da, gonbidatu izarra. Berezia, nire ama akordeon jotzen du, eta piano, eta gitarra, eta gauza pilo. Horregatik nik jotzen dut ere piano, baina egon naiz askotan esaten nirekin egin zeo zer, baina lotxa eta hori, Esen animatzen, eta honetan bai? Eta honetan bai. Egia ze jo zuen Orduñako museoan, inaugurazio batean, esan zieten eta animatu zen, eta se vino arriba, eta orain baietz esan zidan, eta dago superurdurik, baina ni superilusionatuta. Eta bai, egingo dugu... bitxia. Bai, oso bitxia izango da, bai. Eta berez, zer aurkeztuko duzu, piano taupadak proiektua, gehiagotan egonda, ez? Egonda Laudion, egonda leku gehiagotan. Ze ezberdintasun egongo da Alondegiko ikuskizunaren eta beste ikuskizunen artean? Abesti desberdinak egingo ditut. Batzuk egin ditut beste... Bai, beste saioetan. Beste saioetan, baina, abesti berriak egin ditut. Nik uste dut abesti... Ez dakit nola esan. Ez alaiagoak edo... Bai, esan linteke. Bai, beste nire bizitzaren beste momentuan nago, eta hori... Beste goza batzuk atertzen dira. Bai, hori da. Eta, familiar... Bai, kutsu familiarragoa dauka edo. Bai, eta lekuak da txikiago. Orduan, pues eso da, como más íntimo, más... Hori ere prestatu duzu, apur bat nolabait esena, tokia eta bar txikiagoa, agian giroa intimoagoa? Bai, hori izango da, ezberdintasun. Eta gero, zenbat iraungo dugu etxe gora bera ikuskizuna? Ordu eta erdi, etxe gora bera. Ordu eta laurden edo ordu eta erdi. Eta hau, ez dakit, nire buruan da ibilbidearen amaiera bat edo ibilbidearen hasiera bat. Hau da, beste batzutan agian piano taupadak aurkeztu duzunean, egin duzu leku gehiagotan, ez? Bai. Honekin izten duzu ziklo bat edo hasten duzu ziklo bat? Zein da zure asmoa? Hasten. Bai, ni jarraitu nahi dut, baina oso poliki, Osa, orain
bihar aldondegian, gero azaroan edo pues, agian laudiotik, eta hori ni normalean urtean 2 aldiz edo 3, eske niretzat da lan pillo. Lehenengoa, osea, nire abestia, pues, esmatzen, eta, bueno, ni daukat, eta ordan, hemen beste instrumentorekin egingo nuke, norekin hitz egingo dut, eta, jo, eske da lan pillo. Bai, ekoizpen lan bat, produkzio lan bat dagoela ere, ez da Claro, bakarrik sortzea, zure etxean, eta listo, baizik eta... jo, eske da dana, eta, bueno, eske amaitzen dut, eta beste gauza ditut. Orduan, ezin dut gehiago, ni nahi dut, osea, disfrutatzea. Ez estres hartzea, orduan. Eta bihar daukat kontzertu bat, nago super ilusionatuta beti esala, baina ordurik eta estres eta denetarik. Nervios bonitos, baina hori, osea, urtean birritan ja hiru, nahikoa. baina politak eta potentek. Hori da nire asmoa. Eta berez, aipatu duzu ez, bueno, abestia laiagoak izango direla, zein zentzutan edo zertan nabarituko da, edo zertan nabaritzen duzuzuk beste kutsu hori daukatela abestiek? Pues adibidez, 3 abestitan banda osoa joko dugu, osea, bateria, gitarra, teklatua, eta jo, abestiak hartzen dute indarra, esken me pega eso. Eta, jo, eta lehen, pues hori, nire bizitzaren beste momentuan nengoen, eta dena zen oso triste, zen oso... Barrura begira edo. Bai, nostalgia edo. Eta hemen, orain, dago hori, baina dago ere indarra, como resurgir, ez dakit nola esan. Bai, alaitasuna, Bai, aurrera egiteko. berriak dira, orduan. Aurrera egiteko gogoekin edo. Bai, hori da. Eta generoen aldetik zein genero lantzen dituzu, landuko dituzu ikuskizunean? Zein genero? Zakite, rock, pop, folk... Pues dago denetarik pizka bat, dago, oso lasaia, dago hori. Pizka rock, agian, osea, azten dut normalean pianorekin eta gero, pues hori, indarra. Bai, talde osoa, edo? Bai, gero pizka bat ere folk bezala, zelta, como un ritmillo ahí. Eta gero ere daude bertsioi batzuk, lehen bertsioi gehiago egiten genuen, baina orain bakarrik 2 edo 3 egingo ditut, eta... Zein artistenak? Esan albada? Bai, esango dizut, Sabizudanoren bat, baina oso desberdina gongo da, oso desberdina, eta gero Reincidentes, baina oso desberdina, imagina, esazu, piano eta pianoarekin ja oso desberdina, bai. Baina hori, eta... Eta beste kontzertu batzuetan, adibidez, zein artisten abestia jo dituzu? Jo, pues, a ver, Azara, oso triste zen abesti hori, eta fijate lehen egiten nuen, eta orain ez daukar gogorik hori egiteko, edo, jo que se, Lady Gaga, baina beti abestik oso como tristes, eta orain ez da hori ja. Beste kutsu bat eman nahi diozu. Bai. Eta, bueno, bihar daukazu, mugarri, esan duzu, bitan jotzen baduzu, mugarri oso garrantzitsua aurten, baina gero aurten ere izan dituzu beste kontzertu batzuk, burbuilakekin. Bai. Zein da ezberdintasuna burbuilak eta piano taupadaken artean? Zer da nabaritzen duzu? 3 emakume gara eta 3 artean egiten ditugu, pues a ver, pues triki piano da, ez dakit nola esan, más movidillo, más... Eta piano da sentimenduak dana, Eta hori da musika. Dena ez dauka botxarik. Gehienak dira instrumentalak. Orduan hori, desberdina da. Orbuiekin ere disfrutatzen dut pillo. Baina beste modu batean. Beste modu batean, bai. Eta gero, agian azken urteotan, jarri dizu aurpegia gehiago ez pianoaren atzean, baina zuk berez, talde gehiagotan parte hartu duzu, ez? Beste garai batzuetan. Egon nintzen orain dela, bueno, urte pillo ja, La Cabaña Vicente, eta, bueno, Artekrista nintzen ere, baina izkutatuta. Gainera oso lotxatia naiz ni, osea, eta lehen gehiago, eta
teklatuak horrela jartzen dituen, eta nik pizka bat makurtuta niri ez ikusteko. Ez gogoratzen du, nire denengo kontzertuan ni talde batean, osea, ginen teloneros de Gatibu. Eta zegoen 8 maiotan, eta zegoen plaza toperaz, eta ni horrela, osea. Eta bueno, hori ja, baina, bueno, hori. Lotxa hori kendu duzu apur bat, nik ez dakit zumbaren bitartez, edo... Zumban ez daukat lotxarik, ez dakit zergatik, zumban, pues, me vengo arriba, baina pianorekin sentitzen naiz... Biluziagoa. Bai, ez geni sentimenduak mostratzen ditut, eta uste dut, jendea, oza, nahi dut jendea eni ulertzea. Agian ez dute, oza, bai, baina, bueno, nahi duzu, baina aldi berean bada arrisku bat ere. Claro, ni sentitzen dut gauza bat, eta jotzen dut hori, eta da nire sentimendua, horregatik. Eta talde gehiagotan partatu duzu? Horren ostean? Bueno, egin dut kolaborazioa. Zeda, Bilboko Zega, begera rock egiten du, eta, bueno, abesti batean nik parte hartu dut piano egiten, hori iaz izan zen, eta superpolita izan zen, abesti bat, Aire, eta hori, Virginia da, bere izena, esan zidan, hori egin nahi zuela abesti bat, oso lasaia eta nahi zuen sensibilitate, piano batekin, eta listo, eta lasatu zidan abestia da ikusten nuen nik, eta gustatu zitzaidan pilo, eta egin genuen abesti hori. Eta hori, eta gero, bueno, Goiatxe eta biok egin dugu ere abesti bat. Bueno, eske Goiatx bihar, nire asmoa zen bera, Goiatx dutu bera... Musain guagoneko. Bi abesti egin dugulako, baina, bueno, ezin du. Musain guagon daude... Bai, hasi dira ja udan, gutxi gara bera. Bai, baina hori, uste dut. Hori egin, bai. Eta etorkizunera begira, ez dakit ja lehenik eta behin hau zukutu nahi duzun, eta gero beste gauza batzuk egin, edo artista askori gertatzen zaizue, gauza bat bukatu ezain prosto, pentsatzen hasten zaretela beste gauza batzuetan. Nola, zein puntuan zaude hori? Momentu zau disputatzen, eta gero ni piano taupada jarraitu nahi dut, baina izen aldatzea, osea, beste proiektu bat ere artistekin, baina gustatuko ditzaidake pizka bat aldatzea. Nola zure burua berrasmatu edo? Zure burua berriro asmatu pianoaren atzean? Baina, bueno, auskalo, jo que se, ez dakit. Bizitzak ekartzen duena, ez? Fluia. Bai. Bueno, ez dakit zerbait gehiago aipatu nahi diguzun. Vale. Hori, jende animatzeko, bihar Orduñara etortzeko piano taupadak ikustera, oso polita izango da, oso familiarra, intimo, entrada libre da. 8:30 itxiko dira ateak, orduan, hasiko da 8:00, baina 8:30 jendea esartzeko ikuskizunaren erdian, eta apur bat giro hori ez zapusteko. Hori da. Orduan, jendeak badaki 8:00-tik 8:30 bitartean joan behar duela. Hori da. Gero txiko da batea eta listo. Gero bunker da. Hori da. Ederto, mil esker askon, hau guztia santzeagatik, eta agian azaroan berriro deitu behar dizugu, ikuskizunarekin berriro, eta bihar sorte hon. Eskerrik asko.